Jaiak atseden, jarraiko Saizar Bitoria, hau da Ramon Saizar Bitoria. Makina aurrean eseritzean ez dakit nundik ekin. Debako jai honek gauza gehitxo ekarri dizkit burura, idatzi nahi dut ordea. Pozik nago, triste ere bai. Triste autobusak beren leihoetatik 1000 zapi astinduaz joaten ikusi ditudalako. Agurresateak beti sortzen du halako tristura bat. Horrelako egunak maiz antolatu behar litzazke, euskara eta euskaldunen onerako. Agurresatea tristea da, baina tristeagoa datorren urtera arte esan behar izatea. Ni ez nahi zordea oso sentimentala, eta nire tristuraren arrazoi bakarra ezin izan diteke hori. Euskal giroko gazte talde guziak deban bildu dira, majo abestu eta dantzatu dute. Euskal giro ederrean egun bat igaro dute, bero eta laitasunez betea. Jai egun batean zer gehiago? Jai ez diran egunak ere baditugu, lanean saiatu behar geran egunak. Eta lana egin behar honek burua uste asko dakarzkit. Lan horietako bat ezin izan diteke jai hauetara joatea. Jai batera joatea ezin diteke obligazioa izan. Ezin diteke joan estan batetzaz gaizki esaka aritzea talde honen edo haren aurka mintzatzea. Horietako batzuek benetako lanean hariko dira, gu egiteko gauza ezgeran lan batzuek egiten hariko dira, eta guk gutxienez errespetatu beharrean askotan beren lanak boikoteatu. Ze eskubiderekin? Igandean erromerira joateak ematen duen eskubidearekin. Hilean behinez, baizik egunero, minutu bakoitzean, une bakoitzean, euskaldunak dirala ohartzen diranak gure errespetua merezi dute. Ez gure mingain zikinakin esaten dizkiegunak. Denok badegu zerregina, denonerako lanak daude, bai antzerki, irrati, izparringi, hau hori eta bestea. Baina arren, ezer egiten ez tegunok, ez tezagula hau hori eta beste egiten duten etzaz gauz txarrik esan. Oiek hau hori eta beste egin ondoren behar bada erromerira joango dira, baita ere, eta gubezela abestu eta dantzatu zibiliko dira arnaz berria hartuaz, indartuaz, berotuaz, baina atseden bezala. Hauek ez dute jai batera beren barrena isiltzera joan beharko. Eguneroko lana egin ondoren, ondo etorriko zaie noizbenka alkarren arteko alaitasuna. Bai, tristenago, zenbaiten eskamutil beti nire ondoan izan nahi nituzkeanak gehiago ezpaiditut ikusiko. Eta gehiago ikusi nahi ez nituzkeanak egunero ikusi beharko ditudalako. Triste eta pozik. Bai, pozik ere bai, deba gaztez betea zegoelako eta gaztedi horrek jaiak nolakoak izan behar duten erakutsi duelako. Pozik nago bai, izena behin ere entzungo ez dutan gazte batzuek gugaitik lana egingo dutela dakitelako. Pozik baita ere, asmo honakin eta isilean lana egiten dutenari, erruren bat baldin badute ere, jaungoikoak saria emango diela ziur nagoelako.